Orain dela aste gutxi, Prespo izeneko proiektuan parte hartzen dutenek bilera bat egin zuten Asti sukarrietan. Prespo Europako Batasunak bultzatutako lurralde arteko proiektu bat da. Atlantikoan arrantzan aritzen direnen artean, arrantza tradizionala sustatzea eta arrantzarloan garapen iraunkorra lortzea ditu helburu. Hori dela eta, Europar Batasunaren iritziz lehenik beharrezkoa da arrantza baliabide bateratuen kudeaketa hobetzea. Prespo proiektuaren parte hartzaileen bilera Asti Teknaliako instalazioetan hasi zen, eta handik Bermeo aldera jo zuten, euskal arrantzontzi tradizionalak bertatik bertara ezagutzeko. Izan ere, mota horretako arrantzontziak tokian tokiko ezaugarrietara egokituta daude. Horregatik, bakoitzaren berezitasunak zeintzuk diren jakitea garrantzitsua da, arrantzontzi tradizionalaren definizioa argi eta garbi zehaztu ahal izateko. Bizitxe honez, Bermiora naixandunara sozello modura daukusenak portugesa, frantzesak eta gaditanuak eta aurrari gentiari pizkat erakutsi Bermioko portugua, arrantza suntun da artesanal mailan da garrantzitsuna dana Euskal Herrian, aleri eusen portu erakutsi eta gero apur bat ze aktibidade mota, ze aparejo mota, ze arrantza mota emoten dane portu honetan. Atzo Prespo bileran, beste sozio guztiakin, diskusio apur bat sortu zen, flota artesanala zan, ero esan, guk konsideratu duna. Guk geure ustez portu honetan dauzen txalupak gehienak, euneko praktikamente 90 guk artesanal modura konsideratzen du, zehaitzik. Naiz eta eura txalupak handizak izan, neurrez da txalupa handizak eta izan, aktibidadi eruten da, hau da arrantzia, amuguaz etxen da urte guztian zehar. Orduan guk artesanala konsideratzen du. Da aurre sortu gana zelako diskusio atzo eta gaur egon garen ian euro txalupak ikusten pizkatxu bat hori izan da komenta izan duena beste sozio guztiakin. Han bertan portuan, Miguel Gaspar, Prespo proiektuaren koordinatzaileak, arrantza tradizionalaren garrantzia hitz egin zuen. Arrantzan aritzen diren arrantzontzi tradizionalak, arrantzontzi guztien 30% dira Europa osoan. Horrez gain bestelako balioak ere aintzat hartzekoak dira. Biologiari dagozkionak, naturarenak, kultur balioak edota turismoari ere lotutakoak. Arrantza tradizionalaren garrantzia premiazko zerbaiten gisa sortu da. Europar Batasunean teknika tradizionalak darabiltzatenak arrantzontzi guztien 30% dira. Datu garrantzitsua izan arren, ezer gutxi dakigu arrantza tradizionalari buruz. Prespo programarekin gauzak aldatu nahi ditugu. Finantzaldetik zabalduta dauden uste okerrak argitu nahi ditugu. Ez dugu ahaztu behar arrantza tradizionala zein garrantzitsua den, batez ere Europako kostaldean bizi diren biztanleentzat. Arrantzontzi flota garrantzitsu horren kudeaketa iraunkorra hobetzeko, informazioa lortzea ahalbidetuko diguten baliabideak behar ditugu. La gestión sostenible de esta importante flota, ¿no? Arrantzontzi tradizionalak bestelako arrazoi ugarirengatik dira horren garrantzitsuak. Hala ere garrantzi hori ez dago neurtuta. Eta hori, noski, eman beharreko urratsa da, arrantza tradizionalaren alde neurriak hartu eta horren etorkizuna bermatzeari begira.
Arrantzontzi flota hau nahiko txikia da. Ohiko izapide ofizialetatik ez doazen hainbat jarduera egiten ditu. Jarduera horiek kostaldeko herriei ze ekar diezaieketen jakin ere ez dakigu oraindik. Lehenik arrantzontzi horiei buruzko informazio zehatza behar dugu. Informazioa jaso ondoren, estatistikan oinarrituriko sistema batean batuko dugu dena. Bigarren helburua, kudeaketa eredu bat sortzea da, Europar Batasuneko herrialde guztientzat balioko duena, batez ere, Arku Atlantikoan dauden herriei begira. Horrela, aldaketaren bat gertatuzkero, horrek herrialde guztietan nolako eragina izan duen azkar-azkar jakiteko aukera emango liguke. Hirugarren helburua, merkaturatze bideak hobetzeko neurriak hartzea da. Teknika tradizionalak darabiltzaten arrantzontziek errentagarritasun txikia izan ohi dute. Errentagarritasun hori hobetzeko zein neurri har daitezkeen aztertzen ari gara. Hoietako bat, ekolabel bat sortzea da, arrantzontzi horien produktuak bereizteko. Laugarren helburua, arrantzontzi tradizionalak dibertsifikatzeko neurriak proposatzea da. Urteko hainbat sasoitan ez dira arrantzatzera ateratzen, arrantza tradizionalak espezie batzuekin duen loturagatik edo jardueraren beraren izaeragatik. Ontziak ere erabil daitezke turismo arrantza egiteko edota turistak kostaldea bisitatzera eramateko eta horrela diru iturri alternatibo batzuk izan. Azkenik, badugu teknologia berriei lotuta dagoen helburu bat. Arrantza jarduera ahalik eta modurik iraunkorrenean egitean datza, ikuspuntu biologiko batetik. Atlantiko kostaldeko herriek arrantzan oinarrituta dauzkate euren bizimodua, kultura eta eredu ekonomikoa. Horregatik arrantza tradizionala galtzea, galera handia izango litzateke herri hoien nortasunerako. Gainera, arrantza baliabideak ustiatzeko orduan, ez dute teknika oldarkorrik erabiltzen, eta horrek arrantzaren iraunkortasuna bermatzen du.